Kaixo, elektronikako bigarren praktika egingo dugu hor. And ate logikoak. Goazen ba. Hortako ikasgelako lanean, bigarren praktikara sartu, eta lehenengo, hurrengo bideoa ikusi berko zuen. Praktika honetan, and edo eta ate logikoa erabiliko dugu. LED argi bat, bi sakatzaile, bata eta bestea, batera sakatzean, soilik piztuko dena martxan jartzeko. Horretarako, Arduino Uno mikrokontroladoreaz aparte, LEDakin doan beti 220 ohmiotako erresistentzia, eta 7208 and ate logikoa erabiliko du. Ate logiko bat erabiltzeko garaian oso argi eduki behar ditugu, Boolean algebran izango ditugun bi kontzeptu nagusiak, 0 bat eta bat. Betitikan ezagutze dugu zerbait piztuta, kasu honetan on, eta zerbait itzalduta daudien egoerak. Egoera horiek elektronika digitalean 0 egoerarekin eta bat egoerakin lotzen dira. Non 0 egoera beti off egoera den edo etengailua irekita egoera eta bat egoera on edo piztuta egoera den edo etengailua itxita. On, off, on, off, on, off, on, off, on, off, on, off. On egoerak hide izenare hartu dezake, programatzeko garaian 5 voltio egoera elektrikoa izango du eta itxita egoera etengailuen kasuan. 0 ordea low egoera izango da programazio informatikoan, 0 voltio elektrikoki eta etengailua irekita. Hau guztia jakinda, eta Boolean algebra pixka bat errepasatu ondoren, bi ate logiko ikusiko ditugu. And ate logikoa eta or ate logikoa. And ate logikoa biderkaketa bezala ezagutzen den ate logikoa da. Bi sarrera, A eta B, eta irtera bat, Q dituen ate logiko bat. Bi sarrera guen egoeraren arabera, irtera bat edo beste bat emango dugu. Kasu hontan, and ate logikoak bian biderkaketa logikoa egiten du. Alegia, bat on balima dago, baina bestea off, biderkaketa off. Bat off eta bestea on, biderkaketa off. Bilak off edo bilak 0, biderkaketa 0. Eta bilak bat dian kasuan bakarrik, biderkaketa hori, bat bider bat izango da, eta irtera piztu ingoa. 0, 0, 0, 0, bat, 0, bat, 0, 0, bat, 0, 0, eta bat, bat. Bi irterak bat direnean soilik, bizarrerak bat direnean soilik, irtera bat izango da. Argi, elektrikoki serien egongo liaken bizarrera bezala izango liake. Baina hauek, 7.908 txipeak ekarriko dizkigun lau ate logikok gobernatuko ditute. 7.908 txipak, bat, bi, hiru, lau ate logiko edukiko ditu. Eta guk lehenengo hau ibiliko dugu. Bata sarrera izango da, bila sarrera izango da, eta be sarrerak, eta hirua irtera izango da, eta guk hor LEDa konektatuko dugu. Aurreago ikusiko duen bezala. Hor ate logikoen kasuan, praktika ez dugu horrekin ingo baizik handekin, batuketa logikoa egingo likuke. A gehi B. Alegia, bilak 0 dian kasuan, 0 gehi 0, irtera 0. Biletako edozein bat dan kasuan, irtera bat. 0 gehi bat, edo bat gehi 0, irtera beti bat. Eta bilak diran kasuan, bilak bat gehi bat, baita ere irtera bat izango litzak. Ados,
Beraz guk praktikan montatu beharko duen zirkuitu aurrengoa izango. Arduinotik 5 voltio hartu, 2 etengailu konektatu, 2 pulsagailu, kasu honetan, S1 eta S2, 2 erresistentzikin 0ra, eta 2 pulsagailu horien irterak 7908 txipeko lehenengo eta bigarren pinetara konektatuko dugu. Alegia, 1 eta 2, 2 sarrera izango ja AND ate logikoanak. 3. pina irtera LED batea konektatuko du. Ados? Montaian, itxura hontako montaia bat inberko da. Oazen simulazioa ikustea. Zazpi mila lareunda sortziai, 2 sarrera etortze zaizkio, 1 pulsagailu batetik, eta 2. sarrera, 2. pulsagailutik. Hortik. Hemen pixkat komplikatugoa daugitea, baina lortuko ez bai. Beraz, simulazioa hasi ezkero, pulsagailu bati eman ezkeo, ez da ezer pizten. Bestia eman ezkeo, ere ez. Eta bilei eman ezkeo, leda piztuko litzake. Vale? Nik hau, ez dakat probatzeik, bilei ezin diotelako eman simulazioan. Baina, zirkuitua, dan bezala, ondo marrastuta eduki berko zuen. Vale? Montaia egin, eta montaia